Kaixo guztioi eta eskerrik asko asteko eta behin ona etortzeagatik. Gaur frankismoaren biktima izan zirenen oroimena berreskuratzea eta eurei aitortza egitea da Hernaniko udalak antolatutako ekitaldi honen helburua. Goratu behar dugu gainera hemen hildako jende asko eskualde dinamikoenetako jendea zela, Debagoienakoa edo Donostialdekoa. Hernanin hildakoetako asko ondarretatik pasa ziren, Gipuzkoako lurralde kartzelatik, eta normalean egun gutxi eukitzen zituzten hor, eta alako batean esaten zieten libre zeudela, ez? Eta, baina, bueno, ez zituzten libre usten, baizik eta ekartzen zituzten hemen Hernanira fusilatzera, ez? Bueno, ba, 1926ko udazken hartan hemen fusilatu zituztenak eta haien familia artekoak komendu nahi ditugu gaur, baina aprobetxatu nahiko genuke ere diktaduraren errepresioa sufritu zuten Hernaniar eta inguruko herritar guztiak ere omentzeko. Beldurrak, isiltasunak eta impunitateak alde batea utzi nahi izan zitulako krimen haiek aztu zitezen. Eta mingarria dana da, diktadura bukatu eta ia 50 urte pasadian hontan oraindik ere egi osoa ez degula ezagutzen, ez? Me llamo Concha Artola. Mi abuelo se llamaba Miguel Artola Iraola. Nunca conocí a mi abuelo. Mi padre tenía 12 años cuando le mataron. Y aunque mi padre nunca me habló demasiado de él, porque supongo que era algo muy doloroso, su recuerdo me ha acompañado toda la vida. Supongo que muchos de los que estáis aquí es porque también habéis vivido con la compañía de los que habéis perdido. Para mí es muy grato tener esta oportunidad de conoceros, de conocernos y de compartir nuestras memorias, las historias de cada uno de los que estáis aquí y que os habéis preocupado de mantener el recuerdo de todos ellos. Eta gure zorra da haien oroitzapena eta memoria eta duintasuna berreskuratu egin behar ditugula justizia egin dadin.